Arratsaldeon, arratsaldeon guztioi Sarutzon elkartearen izenean, ongi etorriak gaur antolatzen dugun ekitaldi honetara etortzeagatik, ez? Arakatzeko aplikazioak versus pribatutasuna deitu diogun gaurko saioa, saio hau udazkenean Sarutzon elkartean prestatu dugun programazioan barne kokatzen dugu, eta, bueno, esan behar dizuegu, bueno, momentu hartan geudenian hau prestatzen, ez, jakin izan genuen, akademiko talde bat, bueno, 100 akademikoak, ez, argitaratu zuten manifestu bat, momentu hartan, Estatu espainolatikan arakatzeko aplikazio berri bat jarri behar zan martxan, eta, bueno, aldarrikatzen zuten, kasu hartan, momentu hartan, kodea zabaldu behar zela, eta, bueno, gauza batzuk etzukaten hain garbi, eta, bueno, horren berri izan genuen, eta akademikoien tartean, nola eta Urko Zurutuza, gaur gurekin eukiko dugun islaria topatu genuen, ez? Eta gure ustez, bueno, izan zen, bueno, postasun bat, eta, bueno, berarekin kontaktatu genuen, berehala baiezkoa eman zigun, momentu hartan, gero iritsi danean garaia, bueno, ja, beste momentu batean dago, kriston lana, eta, bueno, bihotzez eskertzen dugu bere prestatutasuna gaur gurekin egoteagatik. Esan behar nuen ere bai, bueno, programazioaren barnean, abenduaren 15ean beste saio bat karriko dugu, kasu hortan Lehartiker zentro teknologikoren eskutik, gai oso interesgarria ere iruditzen zitzaigun, momentua, beraiek aurkeztuko digutena, eta da gaixoentzako protesi pertsonalizatuaz. Horretaz hitz egingo dugu abenduaren 15ean, baina, bueno, gaur interesetzen zaiguna da arakatzeko aplikazioak versus pribatutasuna hitz egitea. Bueno, hortarako komentatu dugun bezala, Urko Zurutuza daukagu gurekin. Urko ingenieri informatikoa da, doktorea informatikan ere bai, Mondragon Unibertsitateko irakaslea, ikertzailea, seguro ez, aholkularia ere bai, eta, bueno, bere momentu hontan data analisi eta zibersegurtasun koordinatzailea da. Unibertsitatean, ingenieritza fakultatean, gure inguruan behintzat referentea da, ez? Eta horrekin oso pozik gaude berarekin gaur egoteagatik. Bakarrik esatea, saioaren egitura modu presentzial bezalako egingo dugu, ni aurkezpena eta itxiera egingo dut, Urko bera prestatu diguna argi pixkat emateko denoi zer da hau, arakatzeko aplikazioak, batez ere COVID-19 egoera hontan, askotan hitz egiten dugu, beste herrialdetan nola kudeatu da edo kudeatzen ari da, zenbaitzak sortzen ari dira, askotan, arakatze funtzioa mahai gainean agertzen da, ze garrantzia duen honen aurre egiteko. Hori esan da, bueno, Urkoke bere proposamena konpartituko du gurekin, eta gero nire taldekidea, elkartekidea Natalia Bal, gure lehendakari ordea, galderakin ere hasiko da, zeren gu zabaldu genuenean hau, gure inguruan, aukera eman genuen ere bai galderak luzatzeko, eta batzu ja jaso ditugu. Orduan, bueno, besterik gabe, Urkori emango diotitza, eta esan da, gero Nataliarekin jarraituko dugu galderak partekatzen. Eskerrik asko, Urko, zure hitza. Oso ondo. Bueno, eskerrik asko, Ane, eskerrik asko ere Zarautzoneko kideei, eta bueno, hemendik esatea, kriston lan egiten ez dutela, ez? Dala 2 hilabete, Ane, zure deia jaso nuenean, bueno, ni usurbilen bizi naiz, ez, Zarautzetik oso gertu, eta nuen ezagutzen Zarautzon, eta bueno, azkeneko denbora honetan ikusi ez zenolako lan egiten dezuen, eta bueno, postekoa da, ez? Eta, bueno, nire zorionak eta eskerrak ere bai. Bueno, azkenean, Anek esan duen bezala, bai iraia hasieran, manifesto bat bultzatu zen, entorno akademikoan, informatikan gehien bat,
eta batez ere, hor eskatzen genuena da, behintzat, software publikoa edo diru publikoarekin egiten diren softwarea gardena izatea. Eta gardena izatea esan nahi du, hor egindan kode guztia eta hor egindan prozesua, software garatzearen prozesua, modu on batetan eta modu garden batetan egin behar zala. Eta horregatik eskatzen genuen hori, eta aprobetxatuz gehien bat, radar COVID kaleratu zala, hilabete batzuk lehenago, baino inork ez zuela ikusi azpitik zer zeukan. Bai genekien eta posible zen ikustea zenolako softwarea zen eta zenolako protokoloetan edo zenolako moduan dagoen funtzionatzen, horrentxe ikusiko dugu, baino inork ez genuen kodea ikusteko ahalmena, eta inork ez genuen genekien eta denok zekiten kodea enpresa pribatu batek desarrollatu zuela, baino inork ez zekien. Eta manifestu atera eta oso denbora gutxira publiko egin zen eta repositorioetan agertu zen, eta hortxe ikusi ahal izan zen. Hasiko naiz orduan, pixkat aurkezpentxo batekin, ezta? Azkenean, arakatzeko aplikazioak oso famatu egin dira edo leku batzuetan, herrialde askoetan daude, baina azkenean ikusten dugu gaur egun eta hasieratik nola garatu den arakatzaile fisikoak daude. Euskadin 250 bat omen daude arakatzaile lana egiten. Zer da egiten duten arakatzaileak? Azkenean positibo badagoenean arakatzaile batek deitu egiten zaitu eta eskatzen zaitu idazteko zeinekin egon zaren kontaktu itxian. Kontaktu itxian esan nahi du, distantzia gutxira, maskara gabe, 5-10 minututan, eta azkeneko 48 ordutan. Eta zuk memoria egin behar duzu eta listatu pertsona posible guzti horiek. Eta gero arakatzaile izango da nolabait pertsona horiek deituko dituenak, eta edo eskango dizut pertsona horiek deitzeko eta guzti horiek etxialdian sartzeko. Hasieratik, apiriletik edo inkluso martxoaren bukaeratik, COVID-eko pandemia hasi eta gutxira, kolektibo informatikoa hasi zen pixkat pentsatzen hau teknologikoki nola egin zitzekeen. Eta modu azkar bat hori lortzeko, modu seguru bat eta pribatutasuna bermatzen zuen sistema bat eskatzen zuen gorputzak. Eta ni esan baret ere bai, ni ez naizela esperto bat pribatutasunan, segurtasuna ezagutzen dut, eta egun egiten ditugun gaiak, gehien bat intrusio detekzioan eta erasoa detekzioan dago, baina pribatutasunak ere importantzia asko dauka. Orduan, arakatzaile aplikazioak hortan datza, azkenean arakatzailearen lana egin, baina modu informatiko, modu teknologiko batetan. Gero ere, jakin da, erraminta bat izango dela, arakatzaile bera ez duena ordezkatuko. Baina, apoio bezala oso ondo etorri daitekena. Orduan, COVID-a arakatzen duten aplikazio asko daude. Eta hemen pixkat sartuko gea historia ikusten. Historia oso motza da, historia hasi zen COVID-arekin, eta oso denbora gutxian asko aurreratu da eta gauza asko gertatu dira. Eta goazen pixkat kutsitxeatzea, ze gertatu zen eta nola bukatu duten gauzak. Printzipioz, arakatzaile baten ikuspuntutik lokalizazioa behar dugu. Hau da, eskatzen digute zenbat denbora, zeinetik gertu egon garain. Eta horrek bermatzen du azkenean itxialdi horrik edo oso gertu egotea. Beraz, azkenean, 3 modu daude lokalizazio hori lortzeko. Bat, da triangulazioaren bitartez. Hau, pentsatu, 3 antena baldin badauzkagu, eta gure dispositiboa, gure mobila, hor nunbait 3 antena horien artean baldin badago, depende zein potentzia daukan antena bakoitzak, ikusi dezakegu dispositibo hori nun dagoen. Hori mugikorrekin gertatu daiteke. Gure mugikorrak dauzkagu eta antena ezberdinetara konektatuta daude, eta modu batetan edo bestean, potentzia batekin edo bestearekin konektatzen gara. Beraz, hori triangulatzea nahiko erresa da. Pribatutasuna hortan, pentsatu, azkenean norbaitek hor edo jakin 2 pertsona gertu baldin badaude, 2 dispositiboak triangulatu beharko ditu,
eta jakin leku oso gertu egon direla bata bestearen atzetik. Beraz, nolabait, operadoreek daukate informazioa, eta operadoreek daukaten informazioa izango da pertsona eta mobil bakoitzaren informazioa gehioien lokalizazioa. Pribatutasuna ez da bermatzen, oso gaizki bermatzen da kasu horretan, ze azkenean bai operadoreek eta operadoreek osasun agintariei edo gobernuei ematen dietelako informazio hori, pertsona bakoitza momentu batean non egon daiteke. Beste egoera bat, beste posibilitate bat, aztertu zana zen GPS-a erabiltzea, gaurko smartphone danak GPS-a daukate, inkluso smartwatchak ere bai, eta GPS hori erabilita baita ere lortu daiteke, baina zertan gaude, gure smartphonea gabiltzala GPS-arekin, satelite batekin lokalizatzen, eta ikusteko nire momentuan non nagoen nire dispositiboarekin eta ondoko pertsona bat bere dispositiboarekin norbaitek hirugarren bat jaso behar duela bi hauen informazioa eta gero konparatu gertu gauden edo ez. Beraz, posible da, baina pertsonak, beraiek bakoitzak eman behar dugu baliabidea eta baieztu behar dugu modu voluntario batetan emango dugula gure lokalizazioko datuak. Hori, askotan Googleri ematen diogula, eta beste batzuei ere ematen diogula, baina beste posibilitate bat da. Badago hirugarren eszenario bat, eszenatoki bat, non ez dugu hirugarren pertsona bat behar, hirugarren zerbitzari bat gure datuak eta gure lokalizazioa non dagoen jakiteko, baizik eta Bluetootha erabili dezakegu. Bluetootha erabiltzen dugu gaur egun mobiletik kotxera konektatzeko, edo mobiletik ordenagailura, edo olako askotan erabiltzen dugu, kaskoak, inalanbrikoak direnak, Bluetootha erabiltzen dute. Beraz, Bluetootha da konexio bat, nolabait, distantzia motzean oso ondo funtzionatu dezakena. Eta, bi pertsonak elkarrekin egon gerala bermatzeko, nik besteari Bluetooth bitartez informazio bat eman dizaioket, eta besteak niri ere bai. Eta nolabait jakin guzti hori, ez? Beraz, hori lortuta, zer lortu dezakegu? Lortu dezakegu pribatutasuna mantendu eta anonimotasuna ere bai. Eta hain justu, hementxe konzentratu ziren hainbeste edo hainbat aplikazio. Egia da, munduan aplikazio pila bat desarrollatu direla eta denetatik ikusi daitekela. Bai gehien bat GPS-koak eta baita ere Bluetooth eta GPS-arekin. Hau da pixkat denbora linea batetan ikusi daitekena. Beraz, lehenak aplikazioak egiten, arakatzeko app-ak egiten, aplikazioa azkenean guk instalatzen dugun, mobilean instalatzen dugun programa, Hego Korean izan zen, eta Taiwanen. Pentsa, bi herrialde hauek teknologikoki oso aurreratuak daudela. Eta, beti daukate teknologia gainean, gu baino askoz ez gehiago. Eta gainera, COVID-a hortikan gertu abiatu zen, eta azkarrak izan ziren, lehenengo aplikazioak beraiek egin zituzten otsaila aldera. Hortikan esan deten bezala lehen, hasi izan pixkat akademiko eta ikerketa mailan mugimenduak, gobernuekin eta lanean. Alemania izan zen pixkat bultzatzaile bat, protokolo bat martxan jartzen. Protokolo bat da, arau zehatz batzuk esaten dutena gauzak nola egin behar diren. Eta hori modu informatikoan gero programatu egiten da software programa batekin. Apirilaren hasieran, hasi ziren ja protokolo hau PEPP-PT, ez dut ingelesez esango, baina azkenean da gertutasuna trazeatuko duna eta mugimendu paneuropeo bat, lantzen nola egin zitekeen modu pribatutasuna bermatzen zuen sistema, eta Bluetootha ere erabiltzen zuen sistema. Hauek hasi ziren lantzen, baina momentu batean, hango hainbat ikerlarik, azkenean mugimendu hontan hainbat sistema posible zeuden, hainbat opzio, batzuk modu zentralizatu batetan lan egiten zuten, hau da, nahiz eta nik mobiletik beste mobilera informazioa partekatu, gero beste zerbitzari bat behar dut, hor nunbait gobernuan informazio hori jaso eta horren tratamendua egiteko. Beste adibide batzuk hor barruan zeuden zentralizatuak ez zirenak, distribuidoak edo dezentralizatuak zirenak.
Eta paneuropeo sistema honek azkartasuna behar zuen, praktikotasuna behar zuen, eta esaten zuen, azkar egiteko eta errexena sistema zentralizatu bat izango da. Eta jarriko dugu martxan, eta gure sistema izango da, europear sistema izango da, zentralizatua. Modu hortan, eukiko ditugu datuak, bermatuko dugu positiboa den bat, beste elkarrekin egon den bestei abisatzea, modu pribatutasuna bermatzen, baina baita ere estadistiko batzuk aterako ditugu azkar-azkar jakiteko zenba positibo, zenbatez, eta barez. Eta, ikertzaile talde batek azkar eskua altxatu zuen, ez zitzaion gustatu, eta separatu egin zen, ez? Eta hortxe, hasi ziren montatzen, beraien soluzioa, dela DP3T. Horren buruan, EPFL, Suizako Lausaneko Instituto Politeknikoko Unibertsitateko Carmela Troncoso, dintzen den pertsona bat, bera Asturiana da, bera buruan neukita, hasi ziren garatzen, edo garatu zuten, proposatu zuten, sistema asko hobeago bat zela modu deszentralizatu batetan. Hau da, zerbitzari batzuk bai, baina informazioa justu behar dena eta ez gehiago. Ze gertatu zen? Alemanik, esan zuen, igual hauek arrazoi daukate, ez? Eta, aldatu gintzun eta DP3-tera pasazan. Beste herrialde batzuk, PEPP ez dakitzera, horrekin jarraitu zuten. Singapurren, hortikan oso egun pare batera, Tracing Together aplikazioa montatu zuten, eta Singapurrek oso ondo mantendu zuen, ez bakarrik pribatutasunea baizik, eta gaitza mantentzeko aukera, eta ondo egin zuen. Hortikan gutxira, Google eta Applek, bere sistema eragileak, Google eta Apple propioa, iPhoneak eta Androidak aldaketa txiki bat egin zioten. Beraz, gudanak eguneratu behar izango nuen gure Googleak edo gure Androidak, gauza berri bat hortxe sartzen zena. Eta gauza berri hori da exposure notification ditzen dena. Nolabait baliatzen zuen protokolo horiek, beste programa horiek Bluetootha erabiltzea. Beraz, horri esker, gure mobilak, nez eta poltsikoan euki, Bluetootha piztuta daukate, eta gure arakatzeko aplikazioak informazioa denbora guztian pasatzen dabiltzate. Eta maiatzaren 20-tik aurrera, hasi ziren herrialden aplikazio asko ateratzen. Beraz, 3 bat hilabete pasata. Google eta Applek egin zutena, azkenean mugimendu interesgarri bat zen, eta esan behar ere bai, ikerlari hauek Google eta Applekin lantaldean ibili ziela, hau nola aurrera eraman eta aplikazioak nola egin, ez? Guzti hau da, Google eta Appleen aldaketa ez da aplikazioen berdina, da aldaketa bat Google edo Android eta Apple edo iPhoneetan aplikazioiek erabili ahal izateko. Eta gero, DP3T adibidez, daka software bat, non posible egiten duen olako infrastruktura bat montatzea. Hau da, gure mobiletan erabiliko duten gauza guztiak, eta osakidetzan adibidez, zerbitzari batzuk non gako desberdinak erabiltzen dituzten. Gero, herrialde bakoitzak bere aplikazioa egin zuen, protokolo horiek erabilita, eta Google eta Appleen baliabide horiek erabilita. Bideotxo txiki bat erakutsiko dizuet orain, baina, azkenean, gero ikusiko dugu ere, baina horrelatxe funtzionatzen duen. Eta ingelesez egon, lasei egon, nik kontatuko dizuet segundutxo batetan, ez? Hor goian ikusten duzu azkenean, lau pertsona daudela, A, B, C eta D, ezta? Eta, dakate aplikazio bat, eta modu voluntario batetan aplikazio hori onartu egiten dute. Aplikazio horrek, gako batzuk, zenbaki batzuk sortzen ditu, modu ausazko modu batean, modu aleatorio batetan, ez? Eta hori, beraien mobiletan dago. Gero, oinez zaubiltza, ebitzen zaude, eta pertsona ezberdinekin kontaktua daukazu, ez? Hori ikuste duzue, eskuinaldean, A beltzez dagoela, eta A infekzioa dauka, baina sintomari gabekoa, ez? Eta kontaktuan egonda B eta C-rekin, eta gainera gertu egondala, ez? D, ere bai, hor laranjaz dagoena kontaktuan egonda, baina distantzia soziala mantendu egin du. Ze gertatzen da orduan? A hori medikura juten da, gaixo dagoela esanez, positibo bate antzen deman da, eta medikuak isolatu egiten da, eta azkenean esaten duena da,
konsentimentua ematen du bere aplikazioen dauden gako horiek, hau da, zeinekin egon den, klabe batzuk hori onartzen du Osakidetzari edo bere sistemari emateko, ezta? Sistema horrek notifikatu egiten du, eta azkenean ikusten du beste kontaktuak zeintzuk diran, eta gure aplikazio bakoitza egunero jeisten du positibo izan diren kodigo horiek. Kodigo horien aplikazio edo matematika batekin ikus daiteke zure gertu egondan kodigo bat dan edo ez. Modu hortan, aplikazioak ikusten badu kodigo hori zurekin gertu egondala, automatikoki esango dizu zu isolatzeko eta esango dizu ere bai medikura juteko lehenbailen. Eta, horrelaxe funtzionatzen dute, ezta? Gero ikusiko ditugu gauza detaile gehiago. Eta gero, hau da azkenean protokoloa, ez? DP3T eta PPP-PT protokolo horiek. Horien gainean aplikazioak egiten dira, eta horien azpian Android eta iPhoneko gailuak eta Bluetootha erabiltzen dute. Nola? Bideo txiki bat ikusiko dugu, eta 2 minutukoa da. Igual ez dezute ulertuko, inglesa ez dakiena, baina nahiko bisuala da, eta ikusiko dugu Google eta Applek zer egin zuten bere momentuan. Battling COVID-19 is an unprecedented global challenge. To get communities around the world back up and running as quickly and safely as possible, public health authorities are building smartphone apps to help with contact tracing. Contact tracing is one of the best ways to stop a virus from spreading. It can take thousands of disease investigators to alert everyone who's been in contact with people who've tested positive. But even if disease investigators do their jobs perfectly, alerting the people a COVID patient doesn't know or can't remember is incredibly difficult. Smartphone apps that public health authorities build can help people at risk of infection get notified much more quickly. But a contact tracing app works best when more people download it. And being asked to download an app without knowing how it will handle your personal information might cause people to worry about their privacy, and they may not feel safe participating. That's why engineers at Apple and Google have been working together to make public health technology that protects individual privacy, so that people never have to choose between their privacy and the health and safety of their community. You're probably wondering what that means and how that all works, and we're going to walk you through it in a second, but first let's be really clear about a couple things. First, apps using this system cannot track your location. And second, this system does not share your identity with Google, Apple, or other users. Here's how that works. For every phone that's opted in, our technology disguises your identity by generating a random sequence of numbers that change every few minutes. Then, using Bluetooth, anytime your phone detects another phone close by that's also opted in, the two exchange those random numbers. If in the future someone's positive for COVID-19, they can report that positive result in their app. Any phones that had exchanged random numbers in the last 14 days will receive a notification that they may have been exposed to COVID-19 without revealing their identity. Public health authorities can then help anyone at risk get testing and treatment. But it's up to all of us to help with contact tracing. Do your part and look for your public health authority app that uses this exposure notifications system. The more people who participate, the sooner we can beat COVID-19 and get our communities back on their feet. Hortxe esaten du, ezta? Azkenean, nolabait, hori ondo funtzionatzeko jende askok erabili behar duela, eta jende askok behar duela instalatu eta onarpena egin, ez? Eta zergatik jendeak ez du instalatzen, igual pribatutasuna dudan jarri daitekelako, ezta? Ikusiko dugu, eta ja kodea libre dagoela, ikusi daiteke hori egia dan edo ez. Ja bi aldiz esplikatu dugu nola funtzionatu dugu, baina jarretuko dut esplikatzen. Nik uste dut oso importante dela argi geratzea holako aplikazioek zer egiten duten. Hau beste oso gauza interesgarri bat da, ez? MIT, hau da Massachusettseko Teknologiko Institutuak, egin du Technology Review revista badauka, eta horrekin arakapen aplikazioen traceoa edo trackerra daka, ez? Nolabait, aplikazio guztiak, munduan dauden aplikazio guztiak, eta hori, ikusten ditu nota batzuk ikusi ditzazkegu, eta gainera bakoitza voluntarioa den edo ez,
ze limite dauzkan, data borratzen duen edo ez, minimizatzen dan edo ez, transparentea dan edo ez, eta ze teknologia erabiltzen duen azpitikan. Hitz egin digu 3 teknologia desberdin, hau da, bai lokalizazioa, bai Bluetootha, eta gero triangulazioa. Lokalizazioa esaten dugunean, bai triangulazioa edo bai GPS-arekin egin daiteke. Hori ikusi daiteke, eta nik jarriko dizuet aurrerago pixkat hau, baina gauza oso interesgarri batzuk ikusten dira. Ikusi lehenengoa, Algeriako aplikazioa Amnistia Internazionalek analizatu edo investigatu egin zuen hasieratik, oso informazio gutxi dagoelako. Beste gauza interesgarri ikusi daiteke, adibidez, Austriakoak, izan zen Google eta Appleko API edo programa horiek erabiltzen zuen lehenengo herrialdea izan zen, Europa mailan. Belgika ere bai, hasi zen erabiltzen Alemaniako lehenengo programa, hau da, modu zentralizatua, eta hori hasi zen erabiltzen hasieran eta gero aldatu egin zen. Ikusten duzu eskuinean nola DP3T erabiltzen duen. Modu transparente batetan, voluntarioa da, eta fondo funtzionatzen du. Beste asko ikusi daitezke, eta interesgarria da, Txinak oso informazio gutxi dago, lokalizazioa bermatzen du, eta gaina dataen analizia egiten du. Oda, bai pribatutasuna zaila dela bermatzea, eta ikusten da nola komplikatua da. Beste gauza interesgarriak ere badaude, denborakin ere ikusi ditzazke zuenak, nola bakoitzak zer egiten zuen. Ikusten dut zuen, hemen askok Bluetooth erabiltzen dutela, eta holako pila bat, Gibraltar, eta Indian adibidez, bai interesgarria da, hauek izan zirela, lehenengo herrialde demokratikoa, non aplikazioa instalatzea beharrezkoa dan, legean dago aplikazioa denak instalatu behar dutela. Beraz, imaginatu, milioika deskarga daude eta milioika erabilpen. Baita ere ikusten da, bai Bluetootha eta bai lokalizazioa erabiltzen dituela, nahiko modu zentralizatu izango dela, eta pribatutasuna ez dela ainerrez bermatzen. Beraz, gauza asko daude, hemen bestetxo bat, Iraneko hasierako aplikazioa Google Playek ez zuen onartu, aplikazioa azkenian berak esaten zuen, baina datu gehiago jasotzen zituelako. Eta gauza desente eta interesgarriak ikusi daitezke hemen, Malasiakoak, Nova Zelandan zer gertatu zen, eta pila bat, interesgarria bada gutxienez. Beraz, aplikazio pila bat daude, eta horiek analizatu daitezke. Beste gauza interesgarri bat hemen ere ikusten da, nolabait Europa mailan, herrialde bakoitzak zenolako gauzak egin zituzten, edo egin dituzte. Adibidez, berdean daudenak, eta protokolo berdina erabiltzen dute, eta gaina interoperabilidadea bermatzen da, hau da, nik radar COVID aplikazioarekin Alemanira joango banitz, Alemaniko aplikazioak nirearekin hitz egingo luke. Eta hori saiatu da ere Europear Komisioa ondo lantzen, Eta, momentu hontan, badakit Irlanda, Alemania eta Italia elkarrekin dabiltzala, dela denbora bat, eta suposatzen dut, Espainia eta beste batzuk ere egongo direla. Moratuan daudenak modu dezentralizatua daukate, baina aurrerago sartuko dira ere modu interoperable honekin. Eta adibidez, moratuan daudenak frantsesek, nahiz eta bere momentuan hor egontzian, modu dezentralizatu egin Alemania bezala aldatu edo ez, azkenian esan zuten hasitzean hitz egiten Google eta Appleekin, eta beraiek erabaki zuten modu zentralizatu bat erabiltzea. Eta puntu. Beraz, ikusten dezutenez, denetatik dago oraindik, modu zentralizatuak, ez zentralizatuak, interoperableak, eta hemen beste analisi interesgarri bat ere badago, eta ikusten da bakoitza zenolako aplikazioa daukan, interoperablea den edo ez. Eta hementxe izango dituzue. Nik hau gero publikoki utziko dizuet zuek ere ikusteko. Eta radar COVID, zer gertatzen da radar COVID-ekin, ez? Oain ikusiko dugu denbora nola bilakatu zen, baina radar COVID bestea baino nahiko beranduago iritsi zen. Eta beraz, gauza horretakan gazana, konpiz de plomo, ez? Ikusi dugu zenolako protokolo dauden eta nola funtzionatzen duten, eta guk atzetikan DP3T hori erabiliko dugu,
Gainea horren burua ere espainola zen, eta Google eta Appleen sisteman oinarrituta. Orduan, segurua da, pribatutasuna bermatzen du, hori DP3ek eta Google eta Appleek bermatzen dute, eta kodea libre egotea ere bermatu egiten du, beraz anonimizatu egiteke eta ikusten da benetan hola konplitzen dela. Eta gero Europa mailan GDPR-a ere bermatzen duela konprobatu da. Beraz, kasu hortan, ondo dagoela esango nuke, modu pribatutasuna mantentzen duelako. Orain esplikatuko dugu ere gehiago, Kontaktua zer da, eta radar COVID-en munduan zer esaten da? Konfiguratu behar izan zuten, eta radar COVID-entzak kontaktu gertukoa da 2 metro baino gutxi gora egotea, eta 15 minutu baino gehiago elkarrekin egotea. Beraz, hortikan azkeneko 48 orduak hartu, eta horiek izango dira, azkenean kontaktatu beharko dituenak. Nork egin du? Administrazio digitalaren idazkaritza nagusiak egin zuen proiektua, eta digitalizazioaren eta adimen artifizialen estatu idazkaritzako zuzendaritzapean. Beraz, ministeritzak egindako gauza bat, ministerioak kontratu bat egin zuen konsultora handi batekin, Indra Sistemasekin, eta Indra Sistemasek aplikazioa egin zuen. Oantxe ikusiko dugu, baina erabilpena ere, hor dago pixka eta airean, duela ikusi duzue, aste bat, atera da analisi bat, non ikusi den, 14%ek estatu mailan dakatela instalatuta, eta Euskadin asko jeisten da, 10% batek edo dauka instalatuta, Katalunian inkluso gutxiago, 8% bat, eta gehien dakatenak, 23% batera edo izten da, Aragon, zergatik izan daiteke, azkenean hau Aragonen hasi zen aplikazioa ere bai, aplikazioa aurrera bota zenean, Aragon bigarren olatuarekin zegoen eta momentu oso kritiko batetan, eta igual horrek eragin zuen ere bai, publizitate gehiago egin eta bango jende gehiago aplikazio instalatzea. Eta horregatik iritsi da 23% batetara. Oraindik gutxi da, nik irakurri ditudan gauzak, 50%, 60% bat behar da aplikazioak berez efizientea izateko. Eta nola funtzionatzen du? Hau haintxe txapa pixka sartuko izuet, baina berriz azkenean ja garden esateko da, ezta? Lehen ikusi dezuet bezala, erabilera baldintza batzuk daude, horiek irakurri, pribatutasun politika bat ere onartu, eta hori eginda, ja onartzen dugu aplikazioaren erabilpena. Gero bi kode erabiltzen ditu. Bi kode azkenean da kodigo bat, karaktereak, letrak eta zenbakiak, eta bat da egunero sortzen den gako bat. Aldi baterako esposizio gakoa deitzen zaio. Da aleatorio, pseudo-aleatorio bat, Hau da, norbaiteri galdetzen badiot, emaizkiazu, oraintxe momentu enten, 16 letra edo izki. Hola, zuk, lo primero que tenga cabeza, Eta horiek hartu eta apuntatzen ditute. Eta egunero, holako berri bat sortzen dut. Hori hasita, 10-20 minutuko, egun osoan zehar 10-20 minutuko, nik beste kode bat sortzen dut, nire aplikazioak beste kode bat sortzen du. Bluetooth identifikadore iragankorra deitzen da. Hau da, lehenengotik abiatuz, beste bat deribatu egiten da, matematika erabilita, eta hori da, nik egunean zehar dauzkaten kontaktuei pasako dieten zenbakia. 16 karaktereko txurro bat, eta horiek pasatzen diet niretik gertu dauden hainbat kontaktuetara. Eta denbora guztian nabil dozein aplikazioa zenbaki horiek, kodigo horiek bidaltzen. Beraz, nire telefonoak zer gordetzen du, azkeneko 14 egunetan sortu ditudan aldi bateko esposizioak, hau da, lehenengo horiek, egunean behin. Beraz, nik 14 egun aplikazioa baldin badaukat, 14 kodigo dauzkat, 15. egunean lehenengoa borratu eta berriz 14 izango ditut. Denbora guztian 14 horiek izango ditut. Eta horiek gordetzen dira aplikazioan. Nik dela 15 egun egin nuena, berdin zait, azkenean ja COVID-a pasa eginda, ez daukatolako arriskua. Behin hori gertatuta, norbaitek diagnostiko positibo bat baldin badauka, aplikazioaren borondatez, guk esan dezakegu, gaixo gaudela positibo gehala. Modu hortan, osasun zerbitzu publikoak kodigo bat ematen digu, baieztapen kodigo bat. Eta guk orduan aplikazioan gaixo gaudela esaten dugu, eta behin gaixo gaudela esaneaz,
kodigo hori sartu egin behar dugu. Kodigo hori sartzean, zerbitzari batetara dijoa, baina bakarrik kodigo hori. Kodigoa onartu egiten da, eta orduan guk ematen dizkiogu zerbitzari bati 14, gure azkeneko 14 eguneko ausazko zenbaki horiek. Horrek ez du ez identifikatzen nire pertsona, ez da nire mobila ez da ere, ez? Orduan, ausazko zenbakiak dira, baina nik ditudanak eta nik generatu ditudanak. Orduan, sistema publikoak zer egiten du? Hartzen du kodigo hori, eta berak emandakoarekin elkartu egiten du, ez? Eta esaten du, bai, zuzea eta positiboa zea. Orduan, modu hortan, zure kodigoa sartzen du, datu base txiki batetan, positiboak diran datu base batetan. Eta hori, aplikazio guztiek egunero jasotzen dugun txurro bat da, ez? Txurro bat edo zenbaki batzuk, ez? 25 positibo baldin badaude egunean balidatuta aplikazioarekin, egun horretan 25 egitako kodigo jasoko ditugu, eta gure aplikazioak konprobatuko du guk kontaktuan egon geran jaso ditugun kodigo horiek hoien berdinak diran. Eta momentu hortan ikusiko dugu gu ere infektatuta egoteko arriskua daukagun edo ez. Eta hortxe, eskatuko digu ere bai, medikura juteko eta PCR probak egiteko. Ez dakit ulertuan edo ez, baina jarraituko dugu bueltan eta bueltak ematen honekin. Egin ditu proba batzuk, ze baita ere interesgarria da jakitea ez, gero ez bakarrik Radar COVID aplikazioa, nik Radar COVID aplikazioa instalatuta daukat, baina baita ere iPhoneek edo Androidek zer egiten duen azpitik, ez? Nik nire iPhonea baldin manijoa eta justeseko partean pribatutasuna ikusten badet, hor dago saluzeko parte hori. Eta hor barruan ikusi ditzakezue Applek garatu duen partea. Bere partea zer da? Registro de exposición a la COVID hori, ezta? Eta hor, nik baietza eman diot, eta azkenean ikusi dezaket, zein da aplikazioa aktiba daukatena, ikusi dezaket ere bai, zein da, azpian ikusita, komprobazion de exposición, zintzu dian, zenbat aldiz egon naiz klabeak botatzen, eta hori ikusten da, gaur bertan, edo azkeneko egunetan, zenbat klabe bota ditudan, eta zeintzuk diran, azkenean koinzidentzen dutenak, egunero jasotzen dituden positiboekin. Eta hemen dago informazio dana, azkenean ikusten zuen txurroa dira, zenbakiak dira, eta ez dago informazio pertsonalik barruan, ez? Orduan, nik esaten detenarekin, badirudi nahiko argi gertatzen dela, ez? Eta geratzen dela aplikazioa pribatutasuna mantentzen duela, eta ni ados nago kasu honetan, baina arazo arduan zein da, eta zergatik etorri izan manifestua, ez? Berriz beste historia motz bat kontatuko dizuet, ez? Ekainaren 15ean, ministeritzak Indra Sistemaz kontratatzen du, eta 330.000 eurogatik eskatzen dio aplikazio hau martxan jartzeko, DP3T erabiltzeko, eta horren gainean aplikazio bat montatzeko, ez? Nik uste jaitz egin da zegoela, ze bestela ikusten dezue 15 egun baino gutxiagoan aplikazioa ja Google Playen zegoen, ez? Beraz, egiten Indrak egingo zuela eta denbora egongo zen aplikazioa garatzen, eta ekainaren bukaeran garatu egiten da. Lehenengo piloto bat La Gomeran egin zen, gogoratu deseskaladara hasi ginean, La Gomera izan zela lehenengoa ere bai pilotoa egiten, eta han ez daudelako positiborik, eta piloto hortan, aste pare batetan, La Gomeran egon ziren, 3 aste lagostetan egon ziren probatzen aplikazioa, ez? Eta gero ja, uztailaren 20tik aurrera, beste erkidego desberdinetan zabaltzen hasi zen, bale? Ja, gogoratu, ekainak 29tik eta iraiak 5 arte, hilabete eta aste pare bat pasa dira, eta kodigoa hor egon beharko litzateke, baina inork ez du ikusi, ez? Eta gaina rastreo bat egiten duen kodigo bat eta aplikazio bat da, orduan, hortxe manifestua sortu zen, ez? Eta manifestua egin zen, eta egia da, 4 egunetara kodigoa ireki egin zala. Baina bai eskatzen dugu, handikan gauzak diskutitzeke badaude, ez? Ze ireki izan eta analizatu daiteke, baina publikoki jarri duten kodigoa, kodigo berritu bada. Segurazki, eta ikusi da ez dela lehen funtzionatzen zegoen kodigo berdina. Hau da, kodigo bat zegoen, aplikazio bat zegoen, jendeak hori erabiltzen zuen,
eta kodigo bat publiko egin zuten, baino hau, eta hau, ez ziren exactamente berdinak, ez? Beraz, txukundu egin zutelaren, segurazki, edo aplikazioa pizkat eguneratu zuten, eta gauza berek zuten hori da publikatu zutena, ez? Euskadin, irailaren 22an jarri zen martxan, beraz, ja denbora pasata, ez? Ja 2 hilabete aplikazioa Google Playen zegoetik. Zer gertatu izan da, azkenean, erkidego bakoitzak eguneratu behar ditu sistemak eta prestatu behar ditu bere zerbitzari horiek, azkenean kodigoak manejatzen dituzten zerbitzariak prestatu behar dituzte bai validazio zenbakiak emateko eta baita ere validazio horiek konprobatzeko. Eta azken finean erkidego bakoitza bere ritmoa hartu zuen, bere moduan hartu zuen, eta Euskadin irailaren 22an jarri zen martxan. Jakin izan dut, azkeneko 2 aste, gobernuak ere Indrarekin kontratua luzatu egin duela, 2022 arte. Beraz, badirudi gobernuak oraindik ez dagoela oso seguru, COVID-a ja buelta ematen nahi gehala eta txertoekin guztiz buelta emango zaiola, eta beste 2 urterako kontratu bat egin du 1.750.000 eurokoa, aplikazioa mantendu, sistemak mantendu, infrastrukturak mantendu, egia da, momentu batetan beharrezkoa dela ez dela ikusten, kontratua bukatuko litzatekeela, baina deigarria da azkenean Indrarekin sinatutako kontratu hau. Eta manifestoren oinarriak zeintzu dira, lehen esan dut, azkenean erakunde publikoa garapeneko programa dira, gure diruarekin egindako programa dira, azken finean, diru publikoarekin eta beraz publikoa izan behar du, Eta, bai gizarteari eta jendeari, hobetu beharreko gauzak ikusten baditugu, identifikatu, edo inklusibo izatea, eta estandarrerik hoberenak erabiltzea eskatzen zaie, azkenean dana publikoa delako. Eta hori da gehien bat eskatzen dena. Publikoa izatea hemen ikusten duzu zer dan. Hemen, ez dezue igual kontrolatuko informatikoa ez dana, baina interneten badaude leku batzuk, eta oso ezaguna da, GitHub deitzen da, eta azkenian hau da leku bat non edozeinek sortu dezake bere programa eta publikoki ireki. Eta hemen programa asko daude, eta eskatzen zen olako sistema batetan programa aukitzea. Zer ikusi dezakegu hemen? Hemen dago radarko bideko kodigo libre hori, bai Androidentzako dagoen aplikazioa, bai iPhoneentzako dagoen aplikazioa, bai atzetikan dagoen aplikazioa, non adibidez DP3T hori bermatzen duena, eta DP3T horrekin bermatzen da kodigoak elkartrukatzea, eta bermatzen da ere bai, backend edo Osakidetzan dagoen zerbitzari horiek balidapen kodigoak sortu eta pasatzea. Hemen verifikazioko parte hori, eta guzti hori. Sartu gaitezke edo zeinera, ikusi Appleko programako zer dagoen, hemen fitxategi batzuk daude, radarko biz hemen dago, aplikazioa hemen egon daiteke, eta hemen dago kodigo bat, ikusten duzue duela 18 egun eguneratzen juten dana, eta hemen ikusten duzue kodigoa. Hau da, programatzaile batek, informatiko batek, sortzen duen kodigoa. Gero hau, konpilatu egiten da eta programa sortzen da, eta gero guk hori jetxi eta instalatu egiten dugu. Hau da, azkenian, ze instrukzio bete behar dituen gure dispositibok eta gure mobilek esan dugun guzti hori bermatzeko. Eta hori da kodigoa libre eukitzea eta aukera eukizatea kodigoa nola dan eta zer gauza dauden. Eta orain eztabaidara irekitzeko momentua, klase teorikoa emanda uzten dugu eta agian galdera batzuk sortzen dira, eta hau da pertsonalki sortutako galdera dira ere bai, hau da, zeintzuk dira honen arazoak, politikoak aldira. Honena esaten dut, hain berandu iristea, hain penetrazio gutxi eukitzea, zergatik ez fiantza hori, ez fidatze hori, arazo politikoak egon daitezke, nik uste egon badaudela, hau da, alde batetik kontratuak nola egiten diren, eta zein negoziazio baditzetan, Indra izan da eta berak bazekien kontratu hori lortuko zuela, baina hori gertatzen da egunerokoan, ezta? Eta, Indra sistemarrek nola, galdera dira, eta hori nik botatakoak, nola egingo zuen Indra sistemasek aplikazio edo kodigo hori,
gero publikoki ez jartzeko, eta eskatzen zenean orduan denbora gutxira kodigo edo programa berri bat jartzeko, ez? Denbora egon dira kodigoa txukuntzen eta gauzak ondo jartzen, publikoa dalako, ez dakit, baina bueno, eta gero, hori, kontratu berri hori, 1.700.000ko kontratu hori, kontratu handia da, ez? Gauzak ja martxan daudenak, horiek mantentzeko. Zergatik ez da behar bezala zabaldu, ez? Euskadin eta Katalunian, adibidez, ez? Guk Euskadin gure osasun sistema propioa daukagulako, eta, agian, izan daiteke, Euskadinera antzerako aplikazioak egintzeralako, ez? Bere momentuan covid19.eus sortu zen, oso sinpleki, azkenean zuk zure agendako kontaktuak hartzen zenituen, eta positibo izan data gero, zure agendako kontaktuei abisatzen zenien, ez? Olako sinpletasuna, hori gobernuak pagatu du enpresa pribatu bati aplikazio hori egiteko ere bai. Eta beste hainbat ere badaude, ez? Beste kontratuak edo beste gobernu Eusko Jaurlaritzak sinatutako beste kontratu asko badaude, eta aplikazioak ere pagatu ditu, non guk ez ditugun ikusten, ez? Zentru teknologikoak erabiltzen dituzten aplikazioaren bat badago, eta horiek probatan ibildi dira, eta auskalo horiek gero edatzen diren edo ez? Eta, etorkizunean zer, ez? Beste gauza bat, ez? Badago ikerketa puntu bat, hori gure taldean ere lantzen deguna, privacy preserving AI deitzen dena, ez? Hau da, adimen artifiziala erabiltzea, baino modu pribatu batetan. Hau oso zaila da pentsatzen, azkenean datuen analizia egitean datza, imaginatu guk Osakidetzako datuak hartzen ditugula, pazienteen datuak, eta horien analizia egitea, ez dakit gaixotasun bat predezitzeko edo ikusteko, baino guzti hori datu zifratu batzuekin, ez? Hau da, datu pertsonalak ez ikusita. Gaur egun posible da, matematikoki, datu zifratu horiek erabiltzea analizia egiteko. Eta hor, garapen asko eta zientzia desiente dago atzetik. Eta, nahiko txapa bota eta azkenian, eta edozen zalantzarako ere bai, horrentxe dakagu denbora bat ez da, pixkat diskutitzeko eta iritzi egiteko. Bai, Nurko. Mila esker, oso interesgarria, baina esan behar dugu ere bai, hiritar arrunta garenok, ez, ni uste galdera batzuk baditugu, zuen mundutik aparte, ez, esan dezu, ez daki, konfidantza hitza etortzen zai burura, ez, egaitik ez dugu erabiltzen, ez dugulako ezagutzen, ez dugulako konfidantzarik, ez dugulako ulertzen, ez dakigulako datu horiek gero nora dijoazten, zeinek kudeatzen du, zukitze egin dezu, ez, gauza batetaz, zerbitzariak, ez ezkari da. Dena dela, Nataliari emango diotere, ez, bere partea, eta galdera batzuk lehendikan, zuri entzun baino lehen, geneukan jasota, eta batzuk igual zentzu handirik, baina nola aukera hori eman genuen, pentsatzen dut interesgarria dela, erakustea, eta gero sartuko gera. Neri behintzat, burura etorri zaizkit ideia batzuk, ez? Deszentralizatu, zentralizatu, ez? Natalia, nahi desunean. Bai, arratsaldeon Nurko. Nek komentatzen dutela, kezketako da, irritarron kezkaola nagusiena, gure informazio hori nor kontrolatzen duen jakitia dela, no? Azkenean guk erabakitzeko aplikazioa deskargatu, ez deskargatu, dakaun bildur hori gure intimitatean sartze dian datu horiek edo elkarbanatzekoa edo ipurdi biztan gehatzeko, ez? Orduan, galdera da, zein da hon informazio horren atzetik o zein kontrolatzen duen? Bai, bizkat, gauza da, olako aplikazio batek erabiltzen duen informazioa ez dela informazio pertsonala. Hau da, ez du edozein momentutan, inolako momentutan erabiltzen ez pertsonalen informazioa eta ez da ere dispositibo edo mobilaren informazioa ez da ere, eta lokalizaziokoa ez da ere. Beraz, ja bakarrik base horrekin gestionatu, kudatzen den informazio bakarra da kodigo bat. Eta kodigo batekin, 16 digitoko txurro batekin, ezin dezu ezer lokalizatu, ezin dezu inor identifikatu. Eta hortxe dago gakoa, ez? Nik uste eta arazoa ez da teknikoa, teknikoki konponduta dago, eta teknikoki bermatu egiten da,
arazoa da nola iritsi zaigun informazioa, edo nola ez zaigun hainbeste informazio iritsi, naiz eta bai, juten bagea Radar COVID-eko aplikazioa edo web lekura, tekstuz esplikatzen da, baina olako tekstu bat daukagu, ezta? Eta zaila da, olako tekstu batekin, dana ulertu eta esatea, pues bai. Nik uste falta izan direla hemen, igual medio batzuk, bari ni ere konsideratzen naiz hiritar arrunta bezala, eta nik dokumentu teknikoak irakurri behar izan ditut pixkatu ulertzeko, baina oso ondo etorriko litzateke, ez dakit bideotxo batzuk edo informazio sinpleago modu batetan esplikatuz berez olako aplikazioek ez dutela informazio pertsonala elkartrukatzen. Beraz, Osakidetzak jakin aplikazioarekin ez daki zein daukan positiboa eta zein ez. Eta ez daki zein egondan positibo hortan gertu. Gero beste gauza bat da, arakatzailea dagoela eta arakatzailea eskatuko diola informazioa eta hortikan zuri eskatuko dizula zuk zure kontaktuak notifikatzeko, ez? Baina printzipioz, aplikazioak inolako momentutan ez du inolako informazio pertsonalik erabiltzen. Beraz, hor galdera, nik uste ez dela zer gertatzen den informazio pertsonalekin, baizik eta zergatik ez da konfiatzen edo zergatik ez dakigun ez duela erabiltzen. Hor arrazoia, argi gatze zaigu zure iritzia. Bestalde, aipatu duzu Googleek eta Applek egin zutela akordio pribatu baten bidez, eta gure pribatutasuna bermatzen dutela egindako garapenakin, baina enpresa hauen jokabidea iraganean maltzurra edo gezurtitzat argenezake, eta oraingoan ze biakatu dira txintxua bapatian edo noiz arte ez dituzte erabiliko gure datuak beraien onurarako. Dudarik gabe, baina nik uste separatu egin behar dela, ez? Ze txintxoak izan dira Radar COVID eta arakatzeko aplikazio hauekin. Nik hor baietza emango nuke, ze azkenean parte hori akademikoek egin dutelako eta Google eta Appleko ingeniariekin batera egin dutelako, ez? Barkatu, argia juntzaigu pixkat, baina orduagatik uste izango ala gaitare. Hala ere, esango izuet, Google eta Apple enpresa pribatua direla. Eta enpresa pribatu bezala, enpresa pribatu batek bere helburua zein da dirua irabaztea, eta beti izango da dirua irabaztea. Beraz, modu horretan, noski baietz, beraiek dirua irabazi nahi dutela eta publizitatea erabiliko dutela, aplikazioetan dirua kobratuko dutela eta nahiko dutela beraien gailuen ekipoen informazioa jaso, ez? Baina, zer dela ere, importantea da, importantea da, nik uste bi gauzak banatzea. Apple eta Googleek dirua irabazi nahi dute, Googleek diru pila bat irabazten du, Googleen nabigatzen goazen bitartean, edozein enpresak diru pila bat irabazten du nabigatzen dugun bitartean, baina Radar COVID eta rastreoko aplikazio hauetan bai bermatzen dela. Parte txiki bat da, bale? Galdera batko. Gauza diala eta batzutan argila jun o gauza olakoa gertatzen dira. Baina barkatu jarraitu mesedez. Ez, bakarrik asaltzea. Orduan, arakatzea, lehen komentatu dutena, ez? Badirudi importantea da, kudeatzeko pandemia hau, ez? Eta nola eta ez da zabaldu gehiago denok daukagu momentu honetan, ez? Eskuartean, ez? Mugikor bat? Bai Android, bi sistemak. Atentzio ematen dit, ni ere ez nekien zerbait, baina ideiari pez, ez? Eta, dakit? Hala da. Bide gutxi izan da, eta... Esan, teknikari ere galetu dieta, bere aplikazioa zukaten instalatuta, eta ez dakate, ez? Azkenian, informazio falta da, gobernu bakoitzak egindakoa, hau da,
Claro, azkenean ministeritzak egindako gauza bat eta danetan desplegatu behar da, sí, ez? Eta nik ez dakit, horregatik jartzen dut gauza politikoa ere badagoela, seguro naiz, ez? Zergatik ez digu edo Euskadi mailan ez dan radar COVID Euskadi bat sortu eta gaina interoperablea ministeritzako beste aplikazioarekin, ez? Beraz, nik uste hor ere bai bere gauzak egon daitezkela eta gaina, behin onartuta, haizu, egia da, ni teknologoa naiz eta bere momentu esan zuen, hau importantea da eta familia esan nugu, zen hau instalatzea, interesgarria izan daitekelako eta azkenean laguntzen duelako, ez? Baino bai, egia da, nik ez dut ikusi ez ministeritzaldetik, ez hasiera batetan egin zan, ez? Iragarkiak zeuden telebistan, baino gero igual modu lokalago batetan ez dut inolako iragarkirik ikusi, ez dut inolako bultzadarik ikusi, ez dut ikusi inor esaten, goazen instalatzea denok aplikazioa, importante dalako, edo rastrodare batei lagunduko diolako. Baita ere esan dut, aplikazio honek ez du arakatzaile fisiko bat ordezkatzen, bale? Beraz, egia da, dirutza bat dagoela hemen azpitik, baina ordezkatzen ez duen gauza bat da. Historia da, arakatzaile fisiko batek, datu guzti horiek, edo pertsona batek, zeinekin kontaktuan egonda zenbat denbora jakitea, hau jo da, ez gaude, ziur inoiz, ez? Eta gira da aplikazioak oso ondo mantentzen duela informazio hori, beraz, laguntzaile bezala oso ondo datorren gauza bat da, baina esandakoa, 10-12 batekin oso zaila da bere efizientzia lortzea. Kasu honetan, aipatu desunean Appleko saludeko atal hori, esan dezu, baimena eman bertzaiola, eta honen ari jare bai, dakau zarautzondeko jarraitzaile bat, esan, garatzen edo dakan jakimina da, ea noaino dakan bermatuta aplikazio batin ematen dizkiogun baimenak, esaterako mikrofonua, o kamaran erabilera, irudiak, o GPS-a dala, edo Bluetootha, o ea benetan errespetatzen dian da ez dian erabiltzen. Bai, hor, komentatu dezaket, azkenean, bi sistema eragile ezberdinak dira, Androidekoa eta Applekoak, ez? Androideko sistema eragilea publikoa ez da, baino bai parte bat, ez? Eta errazago da manipulatzen eta errazago da ikusten azpitikan zenolako gauza dauzkan eta nola berbatzen dituen, ez? Gu ikerketa batzuk egin genituen, duela urte batzuk, justu politika horiek hartzen ditugun aplikazio bat instalatzean azkenean esaten digu, ez? Androiden kasuan. Internetera konexioa behar du, eta Bluetootheko konexioa behar du, eta zure mikrofona konexioa behar du, eta zure kamera ere behar du, ez? Eta zuk onartzen dituzu, aplikazio erabiltzeko. Hori, benetan dan edo ez, baldema galdera, bai, azkenean sistema eragileak edo Androidek hori galdetzen du, berez zuk konfiantza aukitzeko edo jakiteko aplikazio horrek zer eskatzen dizun. Bai, lehen komendatu dugu, Iraneko arakatzeko aplikazioak hori baino gehiago eskatzen zituen, ez? Beharrezkoa zirena, baino gehiago. Hau da, nik behar dut Bluetooth aktibatu, behar dut interneta aukitzea, eta jazta, printzipioz, bai? Baina gainera eskatzen bai zut zure GPS-a, nabilia zure lokalizazioa trakeatzen. Hori ez da Androiden kulpa, hori da aplikazioaren kulpa. Eta nik onartu detelako. iPhoneen kasuan, iPhoneak asko zitxiagoa dira. Eta ez dago modurik hori modu erraz batetan konprobatzeko. Eta gaine iPhoneek ez digu eskatzen nahizu, hau eta hau behar du, ez? Hor dakagu pribatutasunan parte hori, eta bai, biziko bagina, ez? Pentsatzen, nik onartu detena, berez ez dela onartu azpitik, apagai, hau da azkenian beti sospetxa apean egongo nintzakela, eta ezin naizola posik bizi, ez? Baina bai, gero egia da, nahiz eta hori izan, beti daude segurtasuna puskatzeko sistemak eta holakoak, ez? Baina, beste historia bada hori. Beraz, igual, zure kasuan, zure iritziz, esan genezake Indra, Googleek eta Appleen aplikazioak segurtasun tekniko, naiz gardentasun jokua garbi dagoela, hori esan genezake? Bai, gardentasun partetik bai,
segurtasun partetik egia da azkenean programatzen duenaren funtziopean dago. Hau da, lehen ikusi duzuen kodigo hori ondo eginda, robustoa eta kontrolak baldin baditu, seguruagoa da. Baina zibersegurtasun munduan gauza badakago oso argi, gauzak seguru 100% ez daudela. Noizbait baliteke pertsona batek kodigoa ondo behiratu eta akats txiki bat ikustea. Eta akats txiki hori aprobetxatuz ikustea hori aprobetxatu dezakela beste eraso batzuk egiteko. Egia da ere bai, radar COVID-aren kasuan detektatu zen vulnerabilitate txiki bat, posible vulnerabilitate bat. Hori esplotatzeko beharra zen zu egotea pertsonaren onduan, monitorizatzen Bluetootha eta kodigo horiek hartu eta gero ez dakiz oso modu zailean esplotatu daiteken vulnerabilitate bat izango litzateke. Nire ustez, nik konfiantza izango nuke, nik konfiatuko nuke. Zentzu honetan datorren galdera da, Rabat COVID plataforma, hori Applek eta Googlek zuzendutako DP3T protokoluan baitan garatutakoa, kapenaren erregistrua GPS zentrala edo datuak telefono zenbakiekin edo sare sozialetako kontuekin da antzekoekin lotzea bezalako metoduak printzipio gisa baztertzia ez dakit egongo legoke eta horrela dan kasutan noiz dakaun eskubidea oidana onartu ditugun gauzak edo gelditzeko. Bai, berriz esango dizuet, azkenian protokoloari DP3T ez da Apple eta Googlena, hau da, nik lehen kontatu dizuetena, gertu gaudela, klabeak pasatzen ditugu eta gero behin positibo dana validatu egiten da eta zerbitzari batek kodigo bat emango digu eta gero ikusiko da, egunero jetxiko ditugu beste klabe batzuk konparatzeko ea guk positibo batekin egon gehan edo ez. Hori ez du Google eta Applek egin. Hori protokolo bat da, protokolo irekia da, kodea irekia da, eta ikusi daiteke ondo bermatzen dela. Apple eta Googlek egiten dutena da, posible egiten dute aplikazio horrek eta protokolo horrek Bluetootha denbora guztian piztuta eta klabeak pasatzen egotea. Hori da dana. Beraz, gure Apple edo Google, gure iPhone edo gure Androidek ez dute gakoiek hartzen gure telefono zenbakiarekin eta gure identifikadorearekin eta beraien zerbitzarietara eramaten. Hori ez da egiten. Eta hori egingo balitz oso grabea izango litzateke, baina hori ez da egiten. Eta egia da, Googleek eta Applek beste datu asko izango dituztela gureak, gure erabiltzeko datuak, gure Vodafone edo Orange edo daladanakoak gure antenak erabiltzen ditugunak ere izango dituela, gure, ez dakit, supermerkatuak gure erosketako datuak ere izango dituela, gure bankuak, gure mugimenduak eta gure gustuak izango dituztela, eta nabigatzaileak eta aplikazioak ere gure eguneroko gustuak ere ezagutzen dituztela. Arrisku handiago irutzen zait hori, azkenean iPhone edo Applek zer hartzen duten ikustea baino, ezta? Beraz, ja berandu gabiltza, olako pribatutasunarekin askotan. Onartu egiten dugulako, eta berriz esaten dut, niretzako hor zulo handi badago, non aplikazioak instalatzean edo web bat erabiltzean, GDPR-ak esaten digu, guk eskubidea daukagula, onartzeko edo sonartzeko gure datuen erabilpena. Baina gero nabegatu nahi baldin badegu, onartu egiten ditugu, zerbitzuko terminoak eta pribatutasun terminoak irakurri gabe. Eta aplikazio bat instalatzen duguenean ere baietza ematen diogu irakurri gabe. Hor gako handi bada nola presentatzen diguten informazio guzti hori modu lege lenguai batekin inork ulertzen ez duena edo oso luzea dana eta asko kostatzen dana hori azkenean onartu egiten dugu naskatu edo nekatu egiten garalako eta ez degulako ulertzen, onartu eta fuera. Eta onartzen dugunean, azkenean, nola aplikazioiek ere doainik izango dira, baina gu airea pagatzen gure datuekin.
eta gure datu horien erabilpena onartu egin dugu. Eta hortxe dago ere gakoa. Nik uste hor badagoela behar bat oraindik informazio, legal informazio hori errazteko eta modu simple batetan emateko. Hor, pausoak eman ziren, baina oraindik nik uste asko falta zaigula. Bueno, Urko, eskerrik asko, bazen ja amaitzera, ordu beteko gutxi gora bera aurreikusten genuen saioa, baina, behin eta berriz errepikatu da galderatxo bat, ez dakit zentzu handia daukan, baina esaten ari da. Osakidetzako APP-a, zergaitik da ez da inerekia, edo zergaitik ez da dezentralizatua, edo ze esango zenuke? Nik berdin esaten dut, nik uste... Ez? Bai, hala da. Azkenean, niretzako behar izango litzateke. Hor, ez dakit zein enpresa pribatu asko ongo dira garatzen, bai, seguru naiz, enpresa asko, LKS izan daiteke, Ibermatika izan daiteke, Euskadi mailan, eta beste asko ere bai egongo dira atzetik, ez? Nik hori eskatuko nuke, nik hori eskatzen dut, ez? Publikoak diran emaitzak eta publikoak diran aplikazioak, azken finean guk pagatutakoak dira, eta guk pagatutakoak izan da, beharrezkoa ikusten dut, horiek publiko izatea eta irekiak izatea. Oso interesgarria izango izateke eta benetan gauza garden eta transparentea, ezta? Beharrezkoa ikusten nik ere bai. Eskerrik asko berriz. Gaia ez da hain erreza, denon daukagu mai gainean, baina ez da hain, ez? Erreza ni uste argitasun gehiago daukagu, ezagutza pixkat ere gehiago, ez? Jabetzeko zertaz hitz egiten arean arradar COVID denean. Eta amaitu baino lehen bi gauzatxo. Presentziala ez da izan arren, gure gonbidatu guztiei, Angel Uranga, Zarauzko artista, egiten dugu, gauzatxo bat guretzako, Zarautzonentzako, taki nola moldatuko naizen erakusteko, zuretako da, bialduko dizugu, ondo ikusten da. Ai, eskerrik asko. Da reprografia bat, behira, ez? Oso polita. Ondo, ez dakit ondo kamara begiratzen. Reprografia bat da, bialduko dizugu arrasatera, gure izenean, behintzat oroitzapen bat izateko guretaz. Eta bestetik, esatea, itxi baino delen, agurtu baino lehen, hau guztia ikusi duguna, zuzenian, hemen digutxira nire stream, Zarautzon nire stream kanalean ikuko dezu eta YouTubeen ere bai. Urko, esan digu, borondatez eta eskuzabaltasunez pasatuko digula aurkezpena eta gure esteketan eta gure YouTube kanalean eta gure web horrian zintzirikatuko dugu eta denon eskura egongo da gardentasun guztiarekin. Eta gure aldetik, Natalia, zerbait nahi dezu, ez dakit, amaituko genuke Urko? Urko azaldutako guztiagatik, ni pertsonalki ikasi inden nola funtzionatzen duten aplikazioak eta nola erabiltzen duten informazioa, argi geratu zait kodiak eta txurruak direla azkenean partekatzen direnak, eta ez nire datu intimoak edo nire pribatutasunari aurkako edo, erasoik ez da hola hor, azkenean. Hala da. Azkenean egia da, gaia ez da erresa eta pribatutasuna eta zifra eta kriptazioa sartzen dira barruan eta horiek esplikatzea ere askotan zaila egiten da, baina behar dugu, ez? Denera iristea eta deni azkenean esplikatzen saiatzea. Ez dakit ondo iritsi nahi zen edo ez, baina saiatu naiz. Ni uste dut oso ondo, irakaslea zarela, uste dut igerri dala, ez? Azalpenetan. Eskerrik asko eta lehen hasieran komentatu dizuen bezala, abenduaren 15ean, Lehartikerre eskutikan, gaixotasunentzako protesi pertsonalizatuari buruz hitz egingo dugu. Eskerrik asko, hurrengo arte zaindu eta gora, gure euskaraldia ere bai. Arratsaldeon eta gabon. Agur.